Kalean jarraituko dugu adinekoen beharrak artatzen diren arte. Datorren asteazkenean urriak 1 adineko nazioarteko eguna ospatuko da. Eta horregatik gaur egun hori gogoratzearen garrantzia azpimarratu nahi dugu. Adinekoen eskubideak eta beharrak babesteko beharra ikustarazteko. Nafarroko pentsiodunen mugimenduak kalean jarraitzen du gutxieneko soldataren berdina den gutxieneko pentsioaren osagarria. Persona fisiko errenta zergaren taulen aldaketa. Eta arreta eta zaintza publiko eta kalitateko zerbitzuak aldarrikatzen. Horregatik, 2026ko aurrekontutan bai ala bai, gutxieneko pentsioa gutxieneko soldatarekin parekatzea eskatzen dugu. Aski ezaguna da adineko personen 180 nahiago duela etxean bizi. Hori dela eta etxez etxeko arreta zerbitzua guztiz desberdina izan behar da. Baliabide materialak gisa, baliabideak arretaren kalitatea, kontrol publiko eta mendekotasun legeak behar guztiei unean eta eraginkortasunez erantzun ahal izatea. Zaintzaileek lan baldintza duinak izan behar dituzte. Hau ez dugu amaitu nahi, Israeleko gobernua herri palestinarrekin egiten ari den genozidioaren basakeria aipatu gabe. Herriek ezin dugu genozidioa gelditu, baina ahal dutenei eska dezaiekegu eskuar dezala berehala egin dezatela. Askatasunaren ontzidia babestu dezatela. Nahikoa da galeria keinu hutsekin. Unean pasatzen den segundo bakoitzean 100.000 persona daude sakrifikatuak izateko arriskuan.